3 helburu lortu nahi ditugu. Alde batetik, galeriak ikusarazi nahi ditugu. Erekin paregabea delako eta getxoko ondare arkitektonikoan eta historikoan garrantzi handia dutelako. Bigarrenik, eta aurretik aipatu dugunari lotuta, gozamenerako lekua izan behar dira galeriak. Eta erabile hori berreskuratzeko kultura jarduerak antolatzeko ezin hobea da. Ziklo hau gainera ez da ekitaldi bakarra izango. Uztailean tailerrak egiteko aukera lantzen ari gara, irailean berriz getxo foto jaialdia izango da hemen, urrian ondare jardunaldiak ekarriko ditugu eta azaroan zientziaren astea. Azkenik ekimen honekin galeriak berritzeko proiektua izan diren aurrerapenen berri eman nahi dugu. Eraikina berreskuratzeko proiektua etengabe aurrera doa, bai ikerkuntza zein berrikuntzaren arloan. Hori guztia erakusteko tresnerik egokiena bisita gidatuak. Horien eskaintza handitu ditugu eta gero eta arrakasta handiago dute. Hori dela eta birkontzerkiaren programarekin tartekatu ditugu eta era horretan kultura eskaintza zabaldu eta aldi berean eraikinean eginiko lana gerturatu dizaiokegu publikoari.